Greziako zibilizazioaren etapak. Garai klasikoa. Greziaren aldi klasikoa. Kristo aurreko 5. mendetik. Kristo aurreko 4. bitartekoa. Aurrekaririk gabeko distira kultural eta politikoko garaia izan zen. Mediar gerretan, Persiar inperioaren gainean, greziarrek lortutako garaipenek markatuta, garai honetan atenastar demokraziaren loraldia ikusi zen. Perikles bezalako liderrenpean. Atenas greziar munduaren gune intelektual eta artistikoa bihurtu zen. Partenoia eraikiz. Eta Sokrates, Platon eta Aristoteles bezalako figurak agertuz. Hala ere, greziar hiri-estatuen arteko tirabirak, batez ere Atenas eta Espartaren artekoak, Peloponesoko gerrara Kristo aurreko 431. Kristo aurreko 404. Eraman zute, Grezia ahuldu zuen gatazka suntsitzailea. Hala eta guztiz ere, aro klasikoak ondare iraunkorra utzi zuen filosofian, artean, literaturan eta politikan. Mendebaldeko zibilizazioaren oinarriak ezarriz. Garai klasikoa Alexandro Handiak Grezia konkistatu zuenean amaitu zen. Garai helenistikoaren hasiera ezarriz.